Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, gure neutroiak abiadura hartzen ari dira gaurko saioa hasteko. Goiuri, zer modu zure protoiak? Ez dukitu protoiak, Inigo, dena osazkati joate, ezin gara gelditu Facebookia da ez da Facebookek meta izena du bapatean, meta. Arratsaldeon bigarren mototik meta jartzen duen pankartaren ondoan jarri naiz eta Zuckerberg jauna ausartzen den hemendik pasatzera. Metabertso hori zer den argitzeko! Ba, gure partetik galdetu mesedez buruan daukan metabertsoan, ea metabertsolariak egongo diren ala ez? Edozein onartzen dut inork nahi ezkero, trampan erorian naiz Facebooken bezero, mundu postmodernoan ez besteik espero, lagunak 205 txortaldiak zero, lagunak 205 txortaldiak zero. Bueno, mesedez, ez deitu Facebook, deitu Meta. Aurrik usten zen bezala, Mark Zuckerbergek baieztatu egin du, berak zuzentzen duen konpainiaren izen aldaketa metabertsoan oinarritutako etapa berri baten hasiera irudikatzeko. Meta izango da Facebook, WhatsApp eta Instagrameko sare sozialak, Quest, Messenger edo Horizon bezalako beste proiektu batzuk barne hartzen dituen enpresa nagusia. Azkarregi bizi gara, Badirudi partikula azeleragailu batetik sortuak garela. Egia, Android alkagailu handia partikula azeleragailutik hain justu. Ze, Goiuri, nola? Dena azaldu behar dizuet, Bai. Gaurko egunez, 1960an Fabiola Gianotti jaio zen, partikula fisikari italiarra. Nazioarteko Android alkagailu handian egindako Atlas esperimentuaren bozeramaile ohia eta ikerketa nuklearrerako Europako Kontseiluaren, hau da, CERN ezagunaren, zuzendaria da. Eta gainera, postu horretara iritsi den lehen emakume. Eta horregatik hasi gara gaurko saioa hain azeleratua, ez? Edo eguraldi aldaketagatik. Ba, biak. Gaurko egunez, 1979an zendu zelako Felisa Martin, Gipuzkoar fisikari eta meteorologo ezaguna, estatu mailan fisikako doktoregoa lortu zen lehen emakumea izan zen. Banire neuronak gehiegi azeleratu egin dira. Esaten didate marinelak meteorologo osonak direla, aipatu behar dudala. Esaten didate eta marinelei musika asko gustatzen zaiela. Eta marinelek diote albatros bat ikustea zorte honaren seinalea dela. Baina ez dute zer ulertzen, nora sartu da albatros bat gure gidoian eta nire buruan. Ba, zure neuronek badakitelako, gaurko egunez 1956an jaio zela Peter Green, gitarra jole britaniarra Fleetwood Mac taldearen sortzailea. Seguru aski musika on pixka bat entzuten baduzu, hori da zure neuronek eskatzen dutena. Beraz, hemen dago, Albatros, Fleetwood Mac. Bai, badakit. Uste dut badakidala zergatik azeleratu diren mairen neuronak. Izan ere, gaurko egunez, 1926an Eugenio Barba jaio zen British Italian. Eugenio Barba antzerki zuzendari eta ikertzailea da. 1964ko urrian, Holstenbronn, Danimarkan oso ezaguna den Odin Teatret konpainia sortu zuen. Odin Teatret eskolan The International School of Theatre Anthropology kokatzen da, erreferentzia mundiala. Ba, agian arrazoia duzu, Goiuri, baina nire ustez nire neuronak azeleratu dira gaur 1930an jaio zelako Niki de Seinfeld. Margolari, eskultore eta zinegile frantziarra. Iraultzaile bat Niki de Seinfeld. Barkatu, hemen etenaldiat egin barru, baina badakizue munduko zelekutan egiten den topa baso bat bestearen barruan sartuz? Txistea da. Italian, Brindis Inn.
Baina, bueno, Niki de Sanfole aipatu du Mike, bueno, bere obra oso ezaguna egintzen 70ko hamarkadan, Shooting Paintings, Nanas edo Tarotaren lorategia, proiektuekin batez ere egintzen ezagun. Bere hitzetan, Simone de Beauvoirren bigarren sexua obra irakurri ondoren aldatu zuen bere artea. Feminismoaren bigarren olatuaren partaide izan zen Niki de Sanfole. Simone de Beauvoir? Aipatu duzu Simone de Beauvoir? Oui, zeba, zure neuronak ere azelegatuta daude. Agian, bai, baliteke, eta gure saioan Simon izen agertzen denean, nola edo ala beti agertzen da inguruan Jean-Paul Sartre. Queda lejos aquel mayo, queda lejos San Denis, que lejos queda Jean-Paul Sartre, muy lejos aquel París. Sin embargo, a veces pienso que al final todo dio igual, las hostias siguen cayendo. Sobre quién habla. Baina, a ver, Goiuri, gaur etzen jaio Jean-Paul Sartre, ez da? Ez. Baina entzun, begira. 1945ko urriaren 29ean, Jacques Calmic eta Marc Beisderrek bigarren mundu gerraren eta Frantziaren askapenaren ondoren sortutako Maintenant klubak Jean-Paul Sartreren hitzaldi bat antolatu zuen Parisko Salle des Enjeux. Han bertan, existentzialismoa humanismo bat da zuen izenburu. Hitzaldia komunikabide nagusietan iragarri zen, eta antolatzaileak erantzuna ona izango zela uste batzuten ere, gaualdiak aurreikuspen guztiak gainditu zituen. Horrela, existentzialismoa jaio zen. Sartre eta Simone de Beauvoir belaunaldi oso baten simbolo bihurtu ziren. Nire neuronak ere azkarri doaz. Marrazki bizidunak diote, oso arrakastatsuak zirela, harrigarriak. Marrazki izunak, noski! 1935ean Isao Takahata, zinegia eta goizle japorniarra jaio zen. Telebistarako egin zituen marrazki bizidunak oso ezagunak egin ziren. Adibidez, Marco, Ameriketarako edo Heidi, gogoratzen Heidi! Pedro, Clara dator. Aizeak esaten duena, aitona kanta idazu. Clara! Itxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik. Kolumpioan handago, zintzilika eta kolumpio. Eta Lambro? Non dago Lambro txakurra? Lambro. Baina nik uste dut Inigoren neuronek beste marrazki bizidun batetaz ari zirela, Halloween hemen dugu, eta gaurko egunez 1983an Tim Burtonek Eguberri aurreko amets gaiztoa filma estrenatu zuen. Efektu berezi honenaren Oscar sariaren izendapena jaso zuen, naiz eta ez zuen irabazi. Eta soinu banda honenaren urrezko Globo sariaren izendapena ere jaso zuen. Ara, egia da, bi egun bakarrik arimen gauarako. Karo, horregatik gaude hain azeleratuta, ez? Por cierto, gaur izango dugu gurekin Marta Alzate ipuin kontalaria Mexikotik zuzenean. Galdetuko diogu, nola ospatzen dan Mexikon gau berezi hau, ez? Señores, porque la muerte anda lista en el panteón de Dolores ya nos tiene una posita para los compositores y uno que otro periodista, licenciados y doctores, todos están en la lista. Eta sorginak ez dira faltako gure saioan. Garaion sorginguneako arduraduna den Amaia Gabilondorekin hitz egingo dugu emakume sortzaileak plazara ekimenaren inguruan. Pero por poco y me atrapa. Halloween, Noche de Difuntos, Samhain, ziur nago gure triburen jakintxuek Kontxitak eta Marimik nahiago dutela gau beltza. No sé. Gau beltza, hasiera bukaera munduen, arteko deiadarra hildakoak etorri dira tarira, urbasoa bota du gure iotik bera, hei! Beida, hau entzun da zerbait esan nahi dizuet, Neuronak azeleratzen bazaizkizue, pejonde izuela! Bai horixe, gure irratsaioan buru azkarrak garelako. Jara,
Albatros, bat ikusi dut, seinale ona! Arratsaldeon seinale honenean zaudete, naiz irratiaren sintonian urriak 29 ditu eta gaur ostirala da, ongi etorri guztiok, bigarren kafera. Zuekin gure albatrosa, gure albatrastoa, gure, ez dakite nola definitu daiteken egunero, ostiralero, xelebrekerietan alaxe murgiltzen gaituen tipo hau. Baina gaur ez dakit motoan, bigarren motoan, non den, Mai Gorostiaga, Roseti, Arratsaldeon! Arratsaldeon albatrasto hemen motorren montauta, eta zorion dure edet, Primoz Roglici, 22 urte betetzen ditulako gaur bertan, zorionak, Primoz! Primoroso, Mai. Eta hemen txakalaldieta gora eta bera gabiltza gaur ostirala, eta ez dakigu ondo txakalaldiaren zein puntutan da bilen, baina Alkandora Urdindo, Torea, Irriparra, gaur konturatu da 3 eguneko jaieguna datorrela horretik, eta pas-pasik dago, Goiuri Ezeiza, Arandi, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Gainontzekoek sekretuak bakarrik ez ditugu kontatuko, Inigo Asensio Lurri dari zaizue izketan, bai, nik gaur aje pixka badaukat eta posposi gainera. Bigarren kafeak 270 ditu gaur arratsaldeak, 4 eta 12 minutu, urriak 29 eta mentxe gara, 3 zuekin gozatzeko ongietorri berriro, bigarren kafera. Gaurko egunez jaio zen 1930ean, horrek esan nahi du 91 urte bete dituela gaur Omara Portuondo Klabanan jaio zen, son kubatarra, boleroak, tenetatik abestu izan du, eta diote Feelinaren ordezkari onenetakoa dela. Buenavista Social Club taldeko diba, edota Feelinaren neskalaguna, edo la novia del Feeling bezala ere, ezagutzen dute Kuba inguruan eta, batez ere 90ko hamarkadan edo Buenavista Social Clubekin bere ibilbidea goruntz joan eta horrelako piezak utzi zizkigun guk giro honekin abiatuko dugu gaur ostiraleko saioa. Porque abandonado Andrea, compadre, usted está cambiando de camino por vereda. Mai eta jakizu Iker Gurrutxaga, gure naizirratiko lankidea, entzuten ari dela eta segituan bidali digu Aaron Txuparen Ayman Albatross. Ez dakit, gero igual jarriko dizut. Albatross, erra, beste abestin bat. Zekrak. Eta guk maite duten tartean murgildu beharko dugu. Goiuri Ezeiza, Arandi, hasiko zarani hasiko naiz, Mai hasiko da, Maik azkeneko nahi du izan, zu hastentzia, venga ba. Tita, tititit, ez guainez. Haure ajeakin da. Bai, begira, zen maite dut nik, ordu bat gutxiago maite dut. Bai, justo bihar aldatzen da ordua, ez zarete konturatu bihar gauen. Gaueko 3 ordu bihar jertzen dira edo ez, urtero askotan esate dute kendu behar dutela, baina azkenen ez dute kentzen. Txiste txar batekin hasiko naiz nire maite duta. Bihar gauen izango da egun bakarra, nun Kanarietan eta hemen ordu bere egiten du. Zeren 3 esango dute irratietan. Kaixo, 3 dira. Ez, kaixo, ordu biak dira. Kanarietan ordu biak.
hemen atzeratu da delakoa, Egia eta da. handik guaindik ez, Egia ulertzen. da. Ze posik, mai. Trrpong, txiste txarra esan da, guain, zergatik maite dut ordu bat gutxiago, berez, una hora menos. Una hora menos da, telebistako programa bat, Kanarietako Telekanarias edo hor botatze dutela, eta engantzatu naiz gauero. Hango 9:00 10:30 da, osea hemengo 10:30 11:30, eta Sumendiaren informazio berria ematen dute, eta infografi izugarriekin zelako lan taldea daukate, eta oso asko ikasten dut gauero. Ez dute jotzen morbora edo horrelako gauzetaz, nire ustez informazio hutsa, eta izugarri gustatzen zait nola bukatzen da programa beti bukatzen da soinu zuzenean, Sumendiarena, eta Victorio Pérez, aurkezleak esaten du, así suena el volcán de Cumbre Vieja, intenten descansar. Oh. Eta izugarri polita gustatzen zaitze didaktikoa, saiatzen lasaitzen han bizi direnei, besarkada bat La Palmari, eta benetan, ordu bat gutxiago, una hora menos programa hau, asko maite dut. Goiuri Ezeizarandia zein da zure maite duta? Maite dut eza daukat gaur. Maite duzu ez, zer maite duzu ez? Ba, aserrenago, Aserre? Bai. Biama, ze pasa? Begira, gaur eguzkia desagertu da. Eta gaur etxetik atera naiz, aterkirik gabe. Baina, euri zaparradak harrapatu nahu. Eta ni oinez, banentorren lanera, eraikinetako hormei pega-pega egin da. Bai? Gutxiago, ez iristeko blai lanera, behintzat. Ze, balkoien azpian eta teiatupean eta, ez dakit, euri tanta gutxiago iristen zaizkizu. Eta, orduan, bazetorren jendea, nere gana aterkiarekin. Eta, klaro, zuk, norbaitekin topo egiten baduzu, bestea pertsona dago, beste norantzan, ez? Eta, norbaitek erabaki behar du, zein joango den erdialdera, eta zein guztiko den. Noski, aterkia baldin baduzu, zuk izan behar duzu pertsona hori, zuk joan behar duzu erdialdera, ze aterkia ez duenak, babesa behar du, babesa behar du. Gaur lanerako bidean, aterkidun mordo batekin topatu naiz, eta inork ez ditutzi, babespean nire bidea egiten. Eta aserrenago. Gehi bat. Maite utez. Nik maite ditut gaur bezalako ostirale erdi ajedun, erdi nostalgikoak, ze atzo parranda pixkate egin genuen, nahi gabe ere, pixkate, gaua luzatu zitzaidan, eta gustor asko gainera, eta lagunekin, eta pin-pan-pun, hola ronku batarra edan genuen, eta gaur goizean, badut, olako, goxotasun sensible hori, eta etorri saioa egitera, eta sigera pentsatzen, martaltzaterekin egin bar dugu bat, eta Mexikora goaz nora, eta Chiapasera, eta Maita Bioiz egiten etortzegu burura, Mexiko insurgente Ismael Serranoren abestia, baina gero, bidaiariekin faltan ginela, eta, erabaki dugu, gaur nik eramango zaituzte dela, bidaiatzera, eta nora, eta Mexikora, baina iparraldera, eta sigara, eta hor, abesti bat, eta bestea, eta Mexiko, eta goxotasun bat ola gorputzean, eta gustatzen zaizkit horrelako ostiralak edo horrelako egunak. Ajeak ematen dizun goxotasun sensibilitate estrako horrekin, eta jende onarekin irratsaioak egiten. Bigarren kafean, 4:18. Ongitorri guztioi. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Polita bestia, Michael Jackson, Willy askatu, liberada Willy, Freedom for Willy. Behin edu altzen ingelesezko izen burua, ziriesa. Gogoratzen, hor karraldo hori. Nephews! Esan, zen Nephews daukagu gaur.
A ber, gogoratu zer da Nate Fuse bat, ez da fake news, baizik eta Nate Fuse. Esango dudan hauaintxe, denak gezurrutxa dela, horrek ez du esan nahi, barrun egi asko daudela. Gaurko kasuan, egi asko daude barruan, Pilo bat. Hauxea, titularra. Nate Fuse. Itxas animalien iraultza, hasi da. Eta bain serio eta triste bizka jarriko naiz. Zeren Kanadan, Ontarioko Marineland Niagara Falls, Marineland Niagara Falls parke akuatikoan orka bat dago. Orka zar bat, kiska du izena. Kiska. Eta kiska erreta dago edo hobe esan da kiskalita dago. Ezin du gehiago aguantatu. Orain dela 40 urte Islandian harrapatu zuten kiska. Eta azken 10 urte bakarrik egonda piszinatxoan. Ai, gaixua. Bai. The Whale Sanctuary Project elkarteak izendatu du munduko bale bakartiena gure kiska gaixoari. Hasi da bere buruarekin kolpek ematen kristalari. Badago bideo bat birala bihurtu dela, guendale hilabete bateko edo. Eta jotzen kristalaren, etortzen dira bisitariek da ikusteko bere showa eta kristala jotzen, oso estresatuta. Ai, gaixua. Phil Demers aktivistak kiska estresatuta eta unkituta dagoela dio. Denok badakigu baleak beraien artean komunikatzen direla, hori aspalditik, horrelako soinuekin. Horrelako zerbait, bai. Komunikatzen direla, hasi dala iraultza. Zergatik uste duzue, hainbeste izurdiak ikusten dira ondarribik. Geroz eta gehiago ikusten dira azken garaian. Pasaden astean, laut dortoka bat Bermeon agertu zen. Eta Kadizen txalupen kontra jotzen ibili dira uda honetan. Gogoratzen, albistea? Adi egon. Bere hizkuntza sekretuen bidez, kiskak laguntza eskatzen ari da, eta munduko bale eta itsas animali guztik iraultzi hasi direla. Beraz, adi egon, preparatu itsas animalien iraultza hasi da. Eta egia, ala gezurra, begien artean, sudurra! Beti gezurrak ezate, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak ezate, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko azarakan, kala una. Bizkarretik ematen dura bankada, kala izadadakan. Beti zaude ondoko azarakan, kala. Beti ondoko azarakan. Con taca taca con tacatiu. Con taca taca con tacatiu. Con taca taca con taca con takizuna kontatzen. Con taca taca con tacatiu. Con taca taca con tacatiu. Con taca taca con taca. Ez bakizuna kasmatzen zen. Con taca taca con tacatiu. Con taca taca con tacatiu. Con taca taca con taca. Beti gezurrak ezate. Gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak ezate, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko azkalakan. Arratxaleko 4:23 eta bagoaz poliki gure aurrera, ze bideiatu egin behar du, baina ez da egin nola. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Saio honetan, gu zeharo empiristak gara. Guri gustatzen zaigu gure ezagutza oinarritzea esperientzietan. Bereziki zentzumenei lotutako esperientzietan noski. Eta horregatik ostiraletan, bidaiariak konbidatzen ditugu eta bidaiari horiek beraiek bizitako bidaiak kontatzen dituzte.
eta horregatik egiten dizkigute hain gomendio onak. Baina zer gertatu da, gure bidaiarien zakuetan, bidaiak agortu egin dira, norbaitek bidaiak lapurtu ditu. Zakuan ez da bidaiik geratzen. Beraz, guk gure bidaiari maiteak, bidaiatzera bidali ditugu. Bizitzera, eta gero horrela zer kontatua edukiko dute. Beraz, gure artean hitz egiten hasi gara eta esan dugu, zein da hemen, mai honetan, bidaiatzeagatik gehien abandonatzen gaituen pertsona? Argi dago ez da. Inigo, edo gure entzulek esaten duten bezala, Inigi. Ui. Orduan, Inigiri esan diogu, Inigi, zuk kontatuko zeniguke zure horrela bidaia kutxun bat? Eta ez dakit zer kontatuko duen, baino bai ezko esan digu. Ematen tentazio Angel Kordi imitatzeko. Gaur, bai, bidaiatuko dugu eta jake, gero Mexiko hegoaldera, Chiapas ingurura egingo dugun bidaia, pentsatu dut justu kontrakoa egitea, iparraldera joatea, pentsatu behar dugun Mexiko, herrialde ikaragarria handia dela eta herrialde horren barruan, badirela herrialde asko, aldi berean, baina, Chihuahuara egingo dugu bidaia, eta Chihuahuan zehazki Tarahumara mendilerrora, baina Chihuahuan kokatzen hasiko gara. Chihuahua Mexiko iparraldean dago estatu batuekin muga egiten du. Bi arrazoiengatik da oso ezaguna Chihuahua. Bat, badagoelako txakur bat Chihuahua izenarekin. Bai. Eta ez da kasualitatea Chihuahuako edo Amerika kontinenteko jatorrezko txakurretakoa da, txakur oso txikia, baina berez izena hartzen du bertan topatzen zelako txakurra, ze Chihuahua hitzak teoria batzuen arabera, litekena da, nahuatlen Chihuahua hitzetik etortzea, eta horrek esan nahi du leku idor eta areazkoa. Kuriosoa da, ze Chihuahua ez da oso leku desertikoa, edo ez behintzat bere azalera guztian, baina horrelaxe jarri zioten izena. Eta mapan kokatzerakoan, iparraldean gaude, ze beste arrazoi bat Chihuahua ezagutzeko akaso da Ciudad Juárez iria, hainbat urtetan munduko hiririk arriskutsuena, edo biztanleria proportzioetan eta kokatuta, munduko hiririk arriskutsuenetakoa izan zen, duela 15, 10, 9 urtera arte edo, bere okerrenean izan zen, naiz eta gaur egun asko aldatu den horregatik, esan behar dizuet, nik Chihuahuan 3 bidai egin nituen, 2008 9 urtearietan, orduan pentsatu nuen itzuli behar nuela, baina urrengo urte haietan orainik oso arriskutsu zegoen herrialdea, baditutan etxeko atarian hil dituzten lagunak, narkoaren gerra oso gogor zegoelako, eta orokorrean hori zuzendu da eta Ciudad Juárez ez da garai hartan zen hiriura, baina kokatu behar dugu hau ere mapan, azken finean, Texas dauka gainean Chihuahuak, eskubitan Coahuila de Zaragoza, noizbait Torreoni buruz ere hitz egin dizuet, ezkerrean Sonora eta azpikaldean, ego mendebaldean Sinaloa, Sinaloako kartela ezagutuko duzu, baina honek guztiek Kaliforniako golkora ematen du, eta hori itsasoa dago bai Sonoran eta bai Sinaloan, ez Chihuahuan, justu barruan geratzen den lurralde honetan. Ulertu behar da, proportzioak ere ikaragarria direla, Chihuahua izan daiteke Iberiar peninsularen 2 eren ainekoa. Beraz, handik bidaiatzeak ere, suposatzen du, desplazamendu luze xamarrak egitea, norbait pentsa lezake Mexikoko estatu bat izaki, gauzak txiki edo geratuko direla, baina Chihuahuan oso bide zabala dago. Bidaian ondik hasiko dugun, galderari nik uste 2 erantzun eman daitezkela. Batetik, eta gerora tren baten proposamena egingo dizuedalako aukera dago Chihuahuako hiriraino joateko, nahiko aeroportu irisgarria du, eta Mexiko hiritik, guretzat ziurrenik Madrid, Mexiko hiria Chihuahua egin daiteke, Frantziar estatuan dauden euskaldunentzat, akaso Parisek konektatzen du, beste aninguruko hainbate aeroporturekin, eta izango da beste aukerarik, baina normalean errexena horixe izan da, Madriletik barrena Mexikora egan egitea. Beraz, Chihuahuara heldu gaitezke eta handik ibilgailuz bidaia egin, beste aukera da, Txepe izeneko tren mitiko, zoragarri, eta han, kainoietan edo barrankan, sakanetan barrena doan, tren eta ingenieritzan lan ikaragarri eta sinezikaitz horren bidea egitea.
Baina, txepe trenak beste aukera bat ematen digu, hau izango zen Sinaloatik abiatzea, ze Sinaloak ere badu aukera bat, hain zuzen ere, Los Mochis izeneko hiritik, nazioarteko aeroportua du eta bertara ere Mexiko hiritik irits gaitezke. Trenak ze suposatzen du ziurrenik bidai estetikoki zin ederragoa, oso tren politak dira, dagoeneko inoiz aipatu dizuet, Darwina dela idazte Australiako iparretik mendebaldera, iparretik hegoaldera doan tren hori, luxuzko tren bihurtu dira, ez dira merkeak, eta maila bateko turismoari buruz edo ari gara, baina aukera bat bada. Eta aukera hontan, bi bide, garai batean Chihuahuaraino joaten ziren, baina dagoeneko bada tarte bat galdu egin dena, oso bide menditsua da, lur jauziak ere eta loiziak izan dira askotan, eta trenak batzutan ezin izaten du igaro, konpondu egin behar da, eta ez da hain erresa. Orduan, gaur egun Kriletik Los Mochis-erainako bidea egiten du. Baina Krilla bereziki ezagutu beharko genukeen ingurua. Kriletik hasita Los Mochis-erako bide guzti horretan Tarahumara mendilerro guztia zeharkatzen duelako. Beraz, kotxe hartuko bagenu Chihuahuako hirian, nik uste geldialdi bat egin daitekelako Cuauhtemoke Bizpahiru ordutara dago, eta oso hiri berezia da, ze justu mendilerroaren atariko hiria da, bertan topa daitezke dagoeneko Tarahumar indigenak, hirira jaisten direnak, topa daiteke Mexikoko menonita komunitatea handienetakoa, eta topa daitezke noski hispano mestizoak, Hego Amerika edo Latinoamerikan, oso ohikoa den arraza mestizoa, espainolak area iritsi zirenetik, bertakoekin nahastutako, askok edo gehienek mexikartzat ulertuko genituzkenak. Kokatu behar balin badugu, indigenen mundu hontan, ulertu behar dugu Tarahumarak edo berez euren buruari raramuri deitzen diete, azteken multzuan egongo liratekela. Badakizue hor badago nahasketa pixkan Mexikon, maiak, aztekak, mexikak, olmekak, pixkate kokatzearen iparraldeko mugimendu indigena izan daiteke aztekena. Kasu honetan Tarahumarak hizkuntzari dagokionez uto azteken multzuan sartzen dira, ze Utaren eraginare badagoan euren hizkuntzan, eta hegoaldean berrez gero joaten garenean Martaren gana, Guatemalako muga horretan dagoen Chiapas estatura, bertan maiak dira nagusi. Mexikak berriz azteka batzuk ziren, euren buruari Mexika ditu zieten, jaso zutelako Mexikoko herria sortzeko agindu divino hori, eta antxe Tenochtitlan sortu zuten, gaur egun Mexiko hiria dagoen lekuan, Hernán Cortesek deskubritu eta suntsitu zuen hiri hain aurreratu ura. Beraz, aztekin giroan balin bagaude, hauetako batzuk dira, baina oso bereziak raramuriak edo Tarahumarak. Ze oso iparraldean daude, eta askotan zinematografiak erakutsi dizkigun estatu batuek gaur okupatzen dituzen lurretako indigenen gandik oso gertu daude estetikoki, fisionomikoki, lumak ikusitzakegu larruzko, ez dakit, genitalak tapatzeko arropak, taparra bosa nuen ez erabili nahi, baina pixate uler dadin. Eta oso kuriosoa da, ze benetan oso kultura interesgarria dago bertan. Beraz, behin Cuauhtemoken kokatu garela, hau ere bada sagarraren hiriburua, sagardoa egiten da bertan, oso goza kuriosoa da, ez duz imaginatzen Mexikoko iparraldeko hiri batean sagardoa edango duzunik. Ez egia zen. Badago, eta badago hori nahasketa hori ez topa ditzakezu kaletik musikariak, han iparraldean noski akordoiak indarra asko du, hegoaldean akaso ezain beste, baina iparraldean akordoiak hartzen du pixat folklorearen paper hori, eta nahasketa kultural horretan azaitezke zertxo baita Tarahumaren inguruan ikasten eta baita zure bidaia planifikatzen. Oraintxe nahiko ziurra da, nahiko segurua da, horretik esan dut orain dela urte batzuk, orain dela 10 urte akaso etzela gomendagarria, eta nik beti izan dut horre Chihuahuara itzultzeko gogo hori zai, baina gaur egun badakit bertako lagunekin hitz egin dudalako, eta inguruko estatuetako lagunekin, baiez joan daitekeela Chihuahuara, eta oso erakargarria den inguru bat da. Tarahumara mendilerroak 60.000 kilometroko azalera du, oso inguru handia da, eta dago ez dakit Sierra Madre Occidental deritzonaren tarte geografikoki interesgarrienean. Pentsatu behar dugu Arizonatik, Sonora, Chihuahua, Sinaloa, Durango, Nabarit, Zacatecas, Aguascalientes eta Jalisco dena zeharkatzen duela Sierra Madre deritzon honek, baina Tarahumaren mendilerroa bai da, bereziki ederra, eta bereziki ederra da kobrearen sakana edo las barrancas del cobre bertan dituelako.
pentsatu behar dugu sistema oso bat dela, 7 sakanek osatzen dutena, eta, ez dakit, nolabait bisibilizatuko bagenu Coloradoko Gran Canyon, hau baino 4 bider handiagoa da. Beraz, oso leku berezia da, eta oso ez ezaguna, hor badira sinforosako sakana, badira, bestelako sakan batzuk, baina urikekoa, da 1870 metroko sakonera duena. Benetan oso leku ikusgarria da, ikaragarria da, eta kulturalki oso berezia. Aukera balin baduzu behintzat bertakoekin nahasteko, eta pixkanaka, akaso abegitsuak bai, baino kulturalki hizkuntzaldetik beti zurekin komunikatzeko gai izango ez diren raramuriekin nahasteko aukera balin baduzu pixka bat, hor bago zerbait, Mexiko eta Amerika poblatu zuten oso jatorrizko herriekin harremanetan izateko aukera. Eta bertan topatuko duzu Mexikorengan dugun iruditik oso urruti dagoen zibilizazio bat. Ibili naiz datuen bila eta nahiko kontraesankorrak dira, izan ere zentsuak ere ez direlako fidagarriegiak, batzuk 2006an 61.000 araumarataz hitz egiten dute, baino hizkuntzaren hiztunen artean 82.000 aipatzen dituzte beste iturri batzuk. Beraz, hor kokatu behar ditugu 1.000 biztanletik bera edo, baina egia da hizkuntzari oso indartsu usten diotela raramuriek eta euren hizkuntzan bizi direla gehientsuenak ere. Eta bertan, aipatzen duen bezala, Arareko lakua topa dezakegu Divisaderoko urjauziak, inguru natural nik uste parekorik gabea dela, oso handia, orduak igaro ditzakezuan mendian zibilizaziotik urrun galduta, orduak diodanean da, orduak giratzen ez oinez, kotxe bat hartuta ere, eta bapatean ikus dezakezu, mendilerroaren azken arroka batean, indigena tarahumara bat, antxe eserita, iluna barrean, orduak antxe utxuneari begira, sakanari begira, sakana ikaragarri ondia da, ikaragarri sakona da, oso leku polita da, eta hor, badira hainbat, ez dakite, geldiune edo herri berezki interesgarriak direnak, eta hauek azaltzerak orduan uste dut garrantzitsua dela, edo polita dela, trenaren, txepe trenaren ibilbide hori aipatzea. Ez dakit goiuri topatzen balin bazu hortik streamingez jarraitzen gaituzten entzako, txepearen irudiren bat. Jarri ditu dagoeneko. Jarri dituzu, oso ondo. Baina berriro, venga. Bai, txepe trena oso gauza berezia da. Begira hor. Batez ere, badoalako hori sakanaren erditi batzutan, bezatzutan ertzetan, eta leiotik begiratzeak, bertigo puntu bat ematen du. Oso tren polita da, Mexikok izan zuen, hainbat urtetan alako garraio, bai pertsonentzako eta bai produktuentzako, merkantzia tren eta pertsonen trenak ere hasten ziren horri batean, eta oso garrantzitsuak izan ziren, 60-70ko hamarkadan ikaragarrezko gorakada izan zuten, naiz eta esplotazio turistikoa 80ko hamarkada inguruan iritsi zen. Tren hauekin bi aukera dauzkagu, esan da bezala. Krileraino iritsi behar da, beraz, Chihuahuaregan egin balin badugu, bertatik Krilerainoko autobusak eta garraioak badaude, kotxe bat alokatu ezkero ondo, baina gero Krilen kotxe usteak ez du zentzua ondirik, beraz autobusez joatea oso gomendagarri izan daiteke. Eta Krilen abiatuko gineke dagoeneko Guatxotxitik oso gertu, Arareko lakua, bertan badaude txabola batzuk lakuan bertan murgiltzen direnak, zure txabolara heltzaitezke errepidez, baina heltzaitezke ere txalupa zure etxera barkatu iri zaitezke errepidez, baina baita txalupa txiki batzukin, denek dute alako moia txiki bat zure txaluparekin, eta txalupa lakuan erabildezakezu. Eta Kril oso zuiri berezia da, ze bazaude dagoeneko oso taraumaren inguruan, baina aldi berean oso Amerikan izatutako hiriak ere badira, zoritxarrez armasko dago bertan, narkoaren gerrak eragin handi izan dulako, eta hor topatzen dituzu, ez? Pixkate bakeroen garaibateko saloi hoien antzeko lekuak, baina aldi berean ikusten dituzu hartzaileak, eta ikusitzakezu emakumeak josten, eta ikusitzakezu indiotarahumarak esperoan, eta oso nasketa polita da. Han Kusasareko urjauziak ere badaude, eta geldialdi hauetan planak ere mota askotara inditzakezu. Oso alojamendu merkeak topa ditzakezu, oso modutu lasailean eta merkean bidaiatzeko, baina badaude luxuzkoak diren hotelak edo, aipatu ditudan Arareko lakoko txabola hauek ere ez dira merkeak, badira beste batzuk, akaso urjauzira begira dauzkazun hotelak eta horrelako lekuak,
eta plana pixkat zure poltsikoaren arabera antola dezakezu. Gero eta diru gutxiagorekin eta gero eta ikuspegi irekiagoarekin joan, orduan eta nik uste aukera gehiagoa, benetan denboraz pixkate lauso bazoaz, antxe galdu eta egoteko bertakoekin eta taromarekin pixka barra aramuriekin nahasteko. Urrengo geldialdia trenak egiten du justu kobrezko sakanaren erdiguneetako batean, ez? Dibisaderon, hor dago la Sinforosa, ziurrenik ederrena, egia dalen aipatu dizudan bezala, eta gero iritsiko gara berriro bertaraino, badagoela Urikeko sakan hori, 1870 metroko sakonera duena, baina uste du Sinforosa ikusgarriagoa dela, naturari dagokionez, vegetazioari dagokionez, eta askotan, naiz eta zertxo baite sakonera aldetik gutxiago duen, nola ikusten den sakonera hori, nola ikusten den kainoia bera, flipantea da. Han indezakezu bera ordu batzuk, pixkana zuloan edo sakanan murgiltzeko eta berriro gora, eta oso inguru, ez dakit nola esan, natural ondo gordetakoa da. Bertan zibilizazioak ez du iaia eraginik izan, turismoare ari naiz esaten bai hau, turismoarekin bideratu dela, baino han jendea topatuko duzu, etzazu espero, ez dakit, Nueva Yorkeko kale baten topatuko duzun jendetza. Ez da erresa, araño iristia ez. Eta eskerrak. Eta eskerrak. Beraz, egin ditzakezu plan mistoak ere, trenarekin bide batekin, agidez dibisaderotik urrengo geldialdiraino, utxiboraino, eta gero berriz ere trenean bueltatu, eta hortik kotxearekin jarraitu, egia da kotxe hartzen baduzue, hobea dela altu xamarra den eta todoterrenoaren antzeko kotxe bat izatea, ze aukera izango duzue askotan leku hobetan barrena bideetatik sartu eta leku oso berezietara heltzeko eta zuen kasa pixkat saltxeatzeko, ezta? Beraz, tren hartu edo ez, Krilen egin dugu geldialdi bat, bestea Barrancas del Cobreren geldialdia deitzen da hortan, naiz eta kobrezko sakana guztia den, bide hau guztia, iaia egingo ditugun geldialdi guztiak daude zazpi zulo edo zazpi sakan nagusi hauetan, baina guztiari kobrezko sakana edo Barranca del Cobre ditzen zaio, hau geldialdia bigarrena Kriletik, Chihuahuatik Sinaloa aruntze egiten ari garen zentzuan, eta iritsiko gineke utxiboraino, bertan el Cerro del Gallego dago, Urikeko sakana ikusteko aukera, eta esan duen bezala hau da sakonena, hau da ondiena, 1870 metroko sakonerarekin, inguru guztietan, gero, dozenaka, ez dakit, azpi ikusteko moduak, ikusteko gauzak daude. Erreferentzia nagusia, hauxe da, sakana hau eta hau da impactua, baina gero handik badago laku bat hemen, urjauzi batzuk hemen, ez dakit, herriska taraumara bat hemen, eta pixkanaka bazoaz egunak asko luzatzen, gomendagarria da denborakin joatea, oso estu bidaiatzeak horrelako leku batean estutzen zaitulako, eta batez ere trenez balin mazoaz, edo kotxez balin mazoaz, aukera asko dituzulako arazo mekanikoak izateko. Trenak batzutan gelditzen dira, trenbideetan arazoak daude, oso leku gordina da geografikoki eta trenbidek arazoak dituzten noski, eta ibilgailuarekin ere erresa da gurpil bizulatu eta ordezko gurpili gabe geratzea, suspensio bat haustea, Mexikon orokorrean errepideak hirietatik eta zona iriguneetatik urruntzen zarenean, ez dira inonak, zuluak topa ditzakezu, denetari gerta daiteke, eta batez ere ja mendinguruan zaudenean ezagutzen ez dituzun biretan, kontuz giratu behar da, eta askotan errepidea amaitzen da, eta hor txikizun zulua daukazu, eta jandezu, eta beraz denborarekin joan, pentsatu gauzak gertatuko direla, gauzak gertatze horrek emango dizula gozatzeko aukera, eta plan mistori egiten baldin badezu ere, kotxe izorratu bada, norbaitek lagunduko dizu geltokiraino iristen, tren hartuko duzu, konponduko dute kotxea, baina eta zupresarik euki, ze piezak ere ez dira inerrez iritsiko, eta beraz patxararekin. Oida, ez eduki antolatuta zure bidaia minutuz minutu. Hori da. Egia da, gero ez dela erresa txepe trenaren tiketak eta antolakuntzak lortzea, zure kabuz, nahiko sistema edo nahiko zerbitzu kaskarra ematen dute, eta orduan beti da agentzia bat tartean ordutegiak aldatzen dituzte, eta bestela etzara aklaratzen ordutegi aldaketa hori izan denik, eta, pentsatu abentura pixkat badala, eta horrela bidaiatu beharko duzula. Eta antxe dauda, utxibokoa atzian utzita, urrengo geldialdea elfuerte izango litzateke, hemen jadagoneko
sartu gara Sinaloako estatuan, oso gertu gode kostatik, kontuan eduki behar dugu 3.000 metro gainetik ibili garela hainbat momentutan, bai Krill, Barrancas del Cobre, Divisadero, Bautxibo, 3.700, 3.200, 2.600, pixkanaka galtzen goazela altura Sinaloara heltzen garen enean, eta kostaraino iritsiko garela. Beraz, bost geldialdiko bide horretan, badaude tren bidei proposamenak 3 egun 4 gau egiteko, 2 gau 3 egun, abiadura eta maiztasun ezberdineko trena daudelako, baina pentsatu behar dugu hori, badela bide bat, benetan oso kilometraje luzea egiteko, eta pixkanaka joango gara itsasora iristen, El Fuerteko geldialdian, azken aurreneko geldialdia egiteko. El Fuerte, herri kolonial magikoa, kolorezko etxeak, batzutan badugu buruan, ez kolonialismoa txarra dela, eta kolonialismoa txarra da, baina esan barra daukagu oso politzat ditugun Amerika Latinako inguru askotan kolonialismoak bere biziko eragina izan duela. Eta estetika horiek nahasketaren ondorioz eman direla, eta hor badagoela, zerbait polita dena, inoiz, ez dakit, Guatemalan la antiguan egon den norbaitek, eta oso hiri ederra da, ulertu behar du hori bertako kolonoen edo kolono osteko lehenengo belaunaldiek sortutako parke tematiko moduko bat zela. Eurek hiriburuan bizi ziren eta esan zuten, hiri oso eder bat sortuko dugu hemendik gertu, eta antxe egin zuten la antiguan, horrelako gauzak gertatzen dira, eta El Fuerte horrelako bat da. Ez da, aipatu bezala, horreko geldialditan izan dugun bertako indigenen bizi modua ezagutzeko leku bat, baina bai da oso herri polita eta magikoa. Handago, Posada del Hidalgo izeneko leku bat, eta diote Diego de la Vega han bizi izan zela, Diego de la Vegaren etxe izan zela, eta Diego de la Vega, eta badakizuen El Zorro dala, eta antxe izan zela. Mitoak mito, lekua polita da, eta diru pixkat balio duen arren, la Posada del Hidalgo oso leku xelebrea da. Eta handik urrengo geldialdia Los Mochisen izango litzateke, eta Los Mochisen ja ongo gineake Sinaloan, beraz. Alde batera egin edo bestera egin, ibiliko genuke Sinaloatik Krilleraino, pixkate, Tarahumara mendilerroaren hirigunerainoko bidea, zentzu batean edo bestean, baina Los Mochisera iritsita kostara iritsi gara. Eta hor beste abentura bat azten da, ze Sinaloako kostak eta Kaliforniako golko guzti horrek, ematen ditu besterako aukerak, surfa egiteko, kostako bizitza egiteko, eta ja beste mundu bat da. Eta hemen euki behar ditugu buruan, hainbat gauza, joateko garaiari dagokionez udaran egiten du, bero asko eta jende asko dago. Baina, egia da, paisaia polit gozatzeko garaiak ere hori esek direla, beraz, udara beharrean udazkena izaten da, akaso prezio aldetik, jendeko puro aldetik, eta vegetazioari dagokionez, berdeen, urjauzietan urgeien ikusteko aukera, orduan izaten dela. Hankajeroak oso gutxi dirua metalikon eraman behar da, eta desentez, gertadak izkizuke gauza asko, eta esan da bezala, han topatuko dituzu kultura oso ezberdinak, kultura oso interesgarriak, eta denborakin balin mazoaz, eta lasai, eta zuere arratsalde pasa horre sakanari begira pasatzeko aukera balin badaukazu, momenturen batean hurbilduko zaizu Tarahumararen bat, eta saiatu harekin komunikatzen eta haren bizimodua ulertzen, eta inoiz oso abentura giroan balin mazara, eta Tarahumaren Raramurien herrira hurbildu nahi balin baduzu eta laguntza behar baduzu, esan beharreko hitza korima da. Eta zuk korima esaten badiezu, eurek ulertuko dute, ari zarela, lo egiteko eta jateko plater baten eskean. Naiz eta korimaren esan nahia, pixka sakonagoa den, guztiona den alkarbanatzea, horti dijoa pixkatolako kompromesu sozial baten giroan. Baina oso leku interesgarriak dira. Eta bada, bestalde, edari bat, orain izena joango zait, harto fermentatuarekin egiten dutena, lehenbi ibili naiz eta juntzeit burutik. Baina oso edari interesgarria da. Pozol. Ez, hori pozol sopa bada. Eta han ere jan daiteke. Jarri detemen edaria tal, bai, harto fermentatua eta ez da gize, eta pozol esan dit Googleek. Ez, nik uste izen diferentea ditula, wikiari nahi hemen topatzen, baino... Tejate, tejuino, guarapo, wiki. Itena botako ditut bazpare. Tinolea ere deitzen diote, bai, antzekoak dira. Baina tesuino da nik bilatzen dudana. Bai, tesuinoa. Dala alkola duen, harto txikitu eta fermentatuen bitartez egiten dena. Eta badauka honek, alako, ez dakit, komponente sozial bat, ze auzolana egiten denean, auzolan horren
trukeko ordaina edo, tesguinoaren bitartez egiten da, erabaki garrantzitsu bat hartu behar denean, ez, esaten dugu euskaldunok mai baten inguruan da janarekin, eurek tesguinoaren bitartez egiten dute, pixkat horrelako zeremoniosoa den bilera bat, eta aukera aukazu, eurekin nasteko gai balin mazara, eta ez da hain erresa, tesguino olako dastaketa bat egiteko, eta... Txitsa bezalakoa edo. Bai, ez da... Oso antzeko edariak daude. Azte kurioso, Chihuahuan badaude bi payaso nahiak direla, Txitxarrin eta Txitxarin. Cesar Ramírez eta Gabriel Ramírez, uste dut telebista programa daukatela, oso ezagunak dira, beraita zen Txirrin payasoa, eta oin anaiek Txitxarrin eta Txitxarin. Oso ospetsuak. Benari nahiz irakurtzen, tesuinoak balio duela gaur egungo pertsonak iraganeko pertsonekin konektatzeko. Bai, gero erabiltzen dute tesguinoa ere. Hau oso gau beltza da, Bai, erabiltzen dute tesguinoa belar medizinalak eta sartzeko. Orduan, bai, bihurtzen da pixkat edozertarako edari, baina bai, badaukalako komponente mistiko xamar bat ere, hainbat egunetan uzten dute artoa lapiko batean, gero lurrazpian 4 metroko sakontasuna edo jartzen dute, eta horian hasten dute zuaizkadarrekin, landarekin, baina bai, bertan belar medizinalak noski asko erabiltzen dira, guztiz kristautasunaren aurreko kultura batelako, nahiz eta gaur egun hor badagoen ikaragarrizko nahasketa, eta orduan, badaude sinismen horiek, naturari egiten zaizkion errituak, lurrari, suari, haizeari, etengabeko dantzak, eta euren musika, kultura, oso giro horretan sortutakoa da, eta horretez guina izaten da, pixkate kanalizadorea ere. Eta, ez dut aipatu, baina bai, jende askorentzat taraumarak edo raramuriak ezagunak dira bereien korri egiteko gaitasunagatik. Oso ikertuak izan dira beraien fisiologia eta fisionomian. Eta DNA, bai. Bai, berez oso distantzia luzeak korri egiteko prestutako gorpuzkerak dituzte, baina oso luzeak 300 kilometrodatik gorako korrikaldiak egin ditzakete jarraian. Afrikan izatzeko maratoiak korritzeko doai horiek landu diren bezalaxe, raramuriak ere iztariak dira, oraindik ere gezi eta arkuekin egiten dute eiza, trasumantzia egiten dute, hauntzekin, ardiekin, kobazulotan bizi daitezke, edo larruekin egindako dendatxoetan, oso komunitate berezia da, eta aldi berean oso komunitate zapaldua, zeikarradezko arrazismoa bizi dute hispanoen aldetik, narkoaren gerrak ere askotan eta urtetan behartu zituen, koka landatzera, hau zaintzera, beraz, alako trauma psikosoziala bizi duen komunitate bat ere bada, baina aldi berean, zinez interesgarria eta oso abegitsua, beraz, hortxe usten dizuet, bidai planteamendutxo hori, egin daiteke askoz indigenetatik urrunago eta trena oso bide turistikoa da, hotelak eta bestelakoak, baina aukera baduzu beste modu batera bidaiatzeko eta denborarekin eta pixkat galtzeko, eta esandakoak hauten moken hasten zara pixkat gauza sondeatzen, oraindik ere Chihuahuatik hiriburutik gertu zaudela, eta hasten zara batekin eta besteekin izketan, eta lortzen duzu beste modu batera bidaiatzea, eta intuizioaren bitartez zure burua salbukita oso gauza onak ezagutzeko aukerare baduzu. Eta, da hoxe, ni banoa. Aizu. Ezin dugun. Eskerrik asko. Eta ezer. Oso interesgarria. Chihuahuai onda. Oso polita Chihuahuai. Super Chihuahuai. Chihuahua top. Trenaren prezioak bidatzen hasiko naiz. Leheno begiratu dut pesotan, eta 3.000-6.000 pesoen artean, turista, lehenengo klasea eta beste premium moduko bat ere badago. Eta horren bueltan, ez dakit pesua nola dagoen, ze beti nazten ditute leku bateko eta besteko txamponak. Asik hau esan da, bagoaz aurrera, 4:40 ditugu, bigarren kafearen sintonien, naiz irratian.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Quentin Tarantino, zuzenean, Nobedade bezala. Bai, arira, zuzenin. Egia da ere, bere lehenengo filmak, egon dira aldaketa handiak, bere uste, violentzia nola jorratzen zuen hasiera baten, eta nola jorratzen duna orain oso ezberdina dela ere. Osea, beti izan da violentoa, baino orain modu oso exageratu, komiko, aspersore, rollo hau erabiltzen du Kill Billatik aurrera. Eta iritzen zait, Reservoir, Pulp Fiction eta Jackie Brown beste pasta batekoak diala. Badaka punto kitsch bat, daka punto bat pop kulturarekin oso lotua, ikusentzunezko aldetik ere bai, oso badaukala oso visuala da, oso kolorista da, eta oso azkarra eta oso mugitua, eta junda urtekin pixkat hori dena lantzen. Eta azkenekoa adibidez, behinola Hollywooden edo azkeneko pelikula entzuna, dala, gauza bat askoz baditu, momentu batzuk, pixkat estandar violento batzuk, baina oso neurtua, eta, gero dituzu jendeakin, eta pelikularik Tarantinoeskoena, bai. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632-944 zenbakira. Berriz esango dizugu. 644-632-944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. Keep calm and bigarren kafea. Virginia Woolfek esan zuen emakume batek sortu alizateko gela bat behartzuela. Gela bat norberarena. Virginia Woolfek ez zuen esan sortzen duen emakumea sorgina dela. Sortzaileak sorgin eta sorginak sortzaile. Ez, Virginia Woolfek ez zuen esan, baina ziur naiz kontzeptua gustatuko litzaiokela. Gauza korrela izaki, gela bakar bat ez da nahikoa. Gela bakar batean ez dira sartzen munduko ipuin guztiak, sorginen erratzak edo musika notak. Beraz, asko hobeto sorgingune oso bat. Eta sorgingune horri erdiaroko harriak, bananondo handiak eta dorre bat jartzen badiogu, ezin hobeto. Arabako Lautadan dago Garaion sorgingunea. Sormenaren sustapena eta sortzaileak babestea helburu duen elkargunea. Sortzen aritzen dira. Eta orain, emakume sortzaileak plazara jardunaldiak antolatu dituzte. 23 emakumeen sormen lanak eta iritziak plazaratuko dituzte. Antzerki, musika, dantza, olerki, soinuzko ibilbidea, instalazioak eta hitzaldiak izango dituzte urriaren 15-tik azaroaren 19-ra. Emakumeak musikan eta antzerkigintzan bizi duten errealitatearen inguruan gogoeta egiteko aukera paregabea. Eta telefonoaren beste aldean dugu dagoeneko sorgin horietako bat, Amaia Gabilondo. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon. Hasteko zer moduz harrapatzen zaitugu, ze hainbeste jarduerekin, ez dakit tartea baduzun gurekin hitz egiteko. Bai, eta gustora gainea. Bai, gaur goizean egonda oso ekimen polita, Barrundiako amatxo eta artista diran hiru sortzaile handi egon dira, eta Barrundiako ikastetxeko aurrak etorri dira,
eskola txikia daukagu, eta, bueno, bukatu da hori, eta harrera egiten biharko sortzaileei, ja. Arratsalde ona Maia, gainera gaurko ikuskizuna ez dakit berezia, ez? Ipuinak, dantza, flamenko, Odei Arregi, uste dut, Garazi López de Armendia eta Lidia Pousa, flamenko dantzaria, ez? Oso ondo, bai, horretxek egon dira, justo barrundian bizitea 3 sortzaile hauek, eta, bueno, gure dorrotxea bereziki hartu dute, eta abentura baten murgiltu dituzte aurrak, oso polita izan da, oso saia polita, eta aurrak egon dira liluratuta, bako magia goiz bat izan dute hemen, aur eta irakasleak ere. Hori da, irakasleak baita, helduek ere gozatuko zuten seguru. Garaion sorgingunea eta magia, nire ustez beti lotuta, Eta badakizu ari naiz ni hemen ikusten, aipatu ditugu ez, 23 emakumeren lanak plazaratuko dituztela, eta aizu mai, bigarren kafetik pasa dira asko, Xente, bai. Hementxe daukagu adibidez Ane Guevara, gurean izan zen. Maider Galarza, Itziar Rekalde, Dorleta Cortázar. Idoia Hernández, Bai. Ze ondo, esan egin darria danak. Aizeatxo eta Ningra, raperak, Josun Lebele de Mendizabal, Neritza Artetxe, Idoia Zabaleta dago hementxe, jara Solano kutzi zuen atzo ja bainera berotzen, eta daukagu hidromasaje bainera zoragarri bat gure Arabagelan. Ui, eta hori, kontatu, zer da hidromasajearen hau? Jara Solanok bihar goizean instalazio bat dauka prestatuta, batailioa deitzen dana, eta hor, murgiltzea, baino jantziakin eta taiakin etorri behar da. Ja, txanda guztiak hartuta daude, eta orduan urrengo baten berriz ekarri beharko dugu, arrakasta handia izan du, eta, jarak egiten duena da, kaskotxo batzuk eman, pertsonari, eta laguntzen dio bainera berezi horretan sartzen, eta urruzten zaitu bere entzungai batekin, bakarrik, zugondoan, jakuzi baten barruan. Ze ona. Ederra, bai. Oain triste jarri naiz nik ezin dudalako, Juan? Baina kaderri zeingo egu, lasai. Jara pozpozik, ze itzuli du euskerara, lehenengo aldia dalak bere ikuskizun bat euskeraz egiten duena, eta, bera Gasteiztarra da, baina lan gehiago irtutu zaio Madrilen, dorreatik egoten da beti, eta, guretzako esan erronka bat bera honak hartzea, eta euskaraz bere lan bat jartzea martxan, eta, egin dugu. Eta bihar, 11:00 arratsaldeko 8:00 ordu 20 minuturo egongo da norbait, sartu irten, dago ura kloratua, dauzkagu kobiaren gauza guztiak zainduta, hori dana ere kontutan hartu da, baina, martxa polita. Eta pertsona bakar batentzako eta txandatzen pentsatzet. Bai, 20 minutu, holako tartetxo bat dauka bakoitzak. Originala. Hori bihar, larun bata, eta igandean, adibidez... Eta bihar ere daukagu Idoia Zabaleta, hemen dago, prestatzen, eta Idoia Zabaletak natura eta bardara soinu pasioa proposatu digu, eta izango da, ibilbidetxo bat gure baserriaren inguruan, eta entzungai oso berezi batzuekin. Uste dut dardarak hitz egiten duela. Baina hori primizia bada, Ze ona. Eta ari naiz ikusten hemen, aipatu ditugunak, ez? Idoia Zabaletak pasiorako oraindik badako lekua, hori nahi duzue. Eta igandea daukagu goxo-goxo, Eneritza Artetxek idatzin zuen orain dela 2 urte karambola irukoitza, eta liburu hori pizkatxo bat oinarritzen da euskaraz sortu duten antzerkilari emakumeen egoerari buruzko gogo eta ikerketa bat egin zuen, eta horrekin berak sortu dute maringurua ekitaldia edo emanalditxoa dala Idoia Hernández musika eta Maider Galarza olerkiekin eta Eneritzekin batera egingo dute nolako saio bat. Eta ondoren aipatu zigu Maiderrek hemen egon zanean karambola irukaitzaren prozesua eta sorkuntza eta bai. Bai. Eta ondoren esan egin behar dut, ez dira gure erreginak, ipuin munduaren damala ederrak, eta Itziar Rekalde eta Dorleta Cortázarrek, nagusientzako kontalaritza saio bat
antolatuko emanaldi bat izango dute. Por cierto, atzo Itziarrekaldek presentatu zuen Madrilen, bere azken liburua Ankla, ez? Bai, Maria Pandora liburutegi, bai, izugarrizko arrakastarekin. Eta justo dator igandeko ikintzarako, ez? Osea, Madrildik etorri eta Sorgingunera. Hori da, zuzenean, trenean nahi du iritsi biharra arratsalderako, baina ez dakit izango duen aukera bainotxo bat hartzeko. Hortxe giliko da. Seguro bai. Dugu tentatu dugu. Zan diogu, etorri irizte mazarra bainotxo azten bainotxo zuretzako. Merezita gainera, bai. Claro, bai. Eta dorletarekin batera, ez dakit, galdu ezina, Osea, ja, Itziar bakarrik ikusi, ja, galdu ezina. Dorleta baita, baina biak elkarrekin, nire ustez opari handia. Biak elkarrekin hori da oso momentu berezia da nontzako, bizkatoa gure amabitxiak ez da dira ipuin kontaketan, eta, bueno, gauz posposik, eta eurak ere ja etorrizia prestatzera zaio horiek, eta, bueno, bizkatxo bat izango da, urrian horraino iristen gara, egin ditugu ja ekitaldi pila, azte bururo, bizkatxo bat pilatu behar izan dugu gauza arrazoi askogatik, baina askotan, finantzazioa izaten da oso berandu iritsira, eta, bueno, eskertu behar zaio, alata ere, zailtasunak egoten dira gero hori dana batzeko oso epe laburrean, ez? Eta beti udazkena egoten da bete-beteen ja, bizkatxo bat horlako gauzengatik, ez? Baina oso posi gaude, izenak ezakite aipatu ditugu, baina aurreko igandean Belen Nebado eta Maia Mono izan ziran, eta izan zan bete-beteen ja gure antzokia, barre pilatik genuen, eta larun batean Olatz Zorrotxategi dauka memoria historikoari buruzko ikuskizun zoragarri bat, eta gure herriko aitonamonak etorri zian, eta danok egon ginen horroso inkituta, eta bakoitza bere barne historitxoa kontatzen, oraindik osatu gabeko minak zendatzen, eta gero, oso lan ederra egiten duen tripa kolektiboa, eta hor dauden Marina Suarez, Natalia Suarez, Andrea Berboiz eta Maite Mugureza, eta egin zuten urruna, ez? Bizkatxo bat, gaur Palman gertatzen den erekin oso bat datorren zumendi baten ondoriozko horako antzerki bat, eta bebai, jende gazte pila, eta oso positibilean, oso berezia da, eta oso lan ederra da. Ni luzatu nahi dizute gonbidapen bat, Amaia. Uste dut hemen bigarren kafean, ez dakit, kriston gogo daukagu zu etortzeko edo zuenetako bat etortzeko, kontatzeko zer dan Sorgingunean, nola sortzen diren gauzakor, zer egiten ari zarete, proiektu berrik, gustuan dizartuko genuke kafetxoa zurekin, Amaia. Ni bebai gustu, eta nun, Donostira jumarra izan gainera? Tolosara. Zoragarri bebai, nire asko gustatzen zait, Tolosa, kompromeso hartuta, gure partetik. Edo gu gaitezke Sorgingunera, Hori da. Ni zaiatuko naiz eta bainera berriz piztuko dugu. Wow, baitzakirik ez. Imaginatzen irratsaioa jakuzitik. Imagina, ni bai. Ni erdian jarriko nintzake, zu edion erdian. Eta mikrofonan entzungo zan. Baina, asmatuko dugu. Kanpoko labirintuan bueltatxoan bat, gero jakuzia, eta gero ez dakiz, bai, ni gustuan izartuko nuke. Amaia, hitza hartu dizugu, eta Maik egingo ditu produkzio lanak zu hona ekartzeko, guara eramateko, eta beharrezko guztirako. Zoragarri, bani prez, zuei ongitorria emateko, edo bertara juteko. Mila esker eta ondo joan dira guztia. Egiten nuzuen lan oso polita da oso ederra eta eskergarria da nontzako. Eta jarraitu plazaratzen emakume sortzaileek. Noski. Eta zuek ere, hori da. Danok egin aldogu elkarrekin da. Izan ondo, mila esker. Zuek ere, bezarka handi bat. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. En el estado de Chiapas, muy cerca de Guatemala,
Las masas de campesinos se han levantado en armas. El subcomandante Marcos se llama... Gerrilla zapatistaren lehen urten bakardade itogarrian gure kanpalekuetan pertsonaia xelebre bat agertu zen. Kakalardo erretzaile, irakur leon eta izlari hobea zen, eta borrokalari baten goizalde hotzak leontzeko lanak hartu zituen. Y acabara como aquel héroe del pueblo, comandante. Ilargi bat bular bakoitzean oparitu zioten ama ziren emakumei, gizon eta emakumeen amets berriak elikazitzaten. Ametsetan dator historia eta memoria, beraiek gabe, eriotza eta anztura jaten da. Amalurrak du, gure ama handi horrek, bi bular, emakume eta gizonek amesten ikas dezaten. Amets egiten ikasten, azten ikasten dute, duintasunez bizitzen, borrokan ikasten dute. Horregatik emakume eta gizon egiazkoek amets egitera goaz diotenean, benetan diotena zera da, goazen borroka egitera. Van a reescribir la historia y han empezado por Chiapas. Antonio Zaharra isildu zen eta lokartu nintzen. Amesten dudala egiten dut amets, badakidala egiten dut amets. Amets egiten dut, ulertzen dudala. Eta goran, ilargiaren altzoan esnea oparitzen zuen Done Jakue bideari. Goizaldea zen, erregina eta dena zegoen egiteko. Amesteko, borrokatzeko. Marcos, subkomandantea. Y que sirva cada bala. Ametsen bila, ipuinen atzetik, goizaldean akaso, dena egiteko, dena amesteko eta dena borrokatzeko iritsi zen Chiapasera, gure hurrengo gonbidatua. Gu Mexikora goaz, Marta Alzate Arsoaga, arratsaldeon eta ongietorri, bigarren kafera. Kaixo, egunon eretzat, azepozan. Zepoza, bai, hemen egotea, zuedanak ikustea, Amaia ere entzutea, bueno, zepoza. Irakurri dugu zatitxo bat, luzea da eta euskeratu dugu. Zure sare sozialetatik lapurtu dugun gauzatxo batena, baina benetan ederra, la historia de los sueños edo ametsen historio hau. Eta ez dakit, ondo asmatu dugu, baina zu ere ametsen bila, historioen bila, ipuinen bila, iritsi zinen Chiapas izeneko lurralde zoragarri hortara. Bai, ikusi de justo itzulpena, eta gelitu, nondik atera dute hau, eta bitu, bai, hartu dezue Facebooketik. Bai, niko hain dara mazkitemen Chiapasen 2 urte bizitzen, eta bai, ametsa betetzera, jarraitzea, norberaren intuizioa. Lehenago egon zinenan, ez? Erabaki hartu baino lehen. Bai, ni etorri nintzen Mexikora duela 7 urte lehen aldiz. Badia oain 7 urte harremana daukadala Mexikorekin. Baina, bueno, lehen bidaiatzen eta ibili nintzen, da oain leku fijo bezala, hemen San Cristian nago duela 2 urtetik, San Cristobal de las Casasen, bai. Oso galdera interesgarriak egiten dituzue Inigo eta Mai, baino, irratitik entzuten gaituzen entzat, nik uste dut, aipatu behar dugula, Marta Alzatek sekulako luka jarri duela gaur, gure elkezietarako. Bai. Ze batzuk bideoz ikusten hariko zarete, baina beste batzuk irratian agian gidatzen zabiltzate. Eta ezin duzu ikusi, Marta, baino dauzka buruan bitrentza, loreak, bueno, zoragarria. Bai, zebitu, oain eskola batean ari naiz lanean, da gaur ostirala ospatzen ari gera Dia de Muertoseko ospakizuna. Eta orduan jantzitatu herri naiz, horregatik. Eta hauek ikusten dituzuen lorea dira, lore laranja hauek, ditzen dira zenpasutxil. Eta oain Mexiko guztia dago lore hauez beteta, ez? Bai etxeak, kanposantuak, azokak. Eta bigarren kafera daukagulako kalaka eta kalakari, ez? Osa, Mexikon kalaka ditzen diote kalabera eskeletoari eta kalakari puinkontalari. Beraz, gaur kalaka eta kalatari, bia batea. Bai.
Nik goatzen naiz, uste dut jun baino lehen, Ane Gebarakin txotxongillo emanaldi bat ikusten, ardilatxa oianean galdu zenekoa, txotxongillokin lan gehiago indezue bai, ez? Bitu, ni etorri nintzanean Mexikora Ane Gebararekin izan zen, biak bidaiatzera etorri ginen. Vale. Guk elkarrekin ikasi genuen, da ikasita gero bidaiatzen hasi ginen. Eta orduan montatu genuen gure lehenengo txontxongillo obra. Bueno, zela hola galtzerdi batzuk inako gauza simple bat, deitzen zen pelos y ojuelos. Eta, bueno, horrekin hasi ginen bidaiatzen, eta gero guain duela 2 urte edo 3 itzuli nintzanean Euskal Herrira, zean helenago itzuli zen, montatu genuen gure bigarren obra, zela ardia oianean galdu zenekoa. Eta horrekin Euskal Herritik ibili ginen, bueno, korrikan, zuekin Tolosan Amarutzen ere, festivalean, da hainbat eskoletan eta. Eta gero txontxongillokin, bueno, egin dut zehoze, baino ez hainbeste. Gehiago egin dut antzerkian edo inpuin kontaleritzan. Txontxongillokin, bueno, hemen Txiapasen, beste bilagunekin egin genuen bunraku moduko bat, ez? Lola deitzen den txotxongila daukagu, eta 3 artean manipulatzen dugu. Hori da daukaguna. Bai, baina ez naiz asko ibili. Por cierto, hemen daukagu anekdotatxo bat, zurekin eta Inigorekin, pasaden, bueno, guain dela 2 hilabete, egia da. Mexikon zen kontatu Inigo. Bai, maiatzen izango zen, lehenengo El Salvadorrera, handik Guatemalara eta handik Mexikora joan nintzela, eta orduan Mexiko irian egon, egun batzuk, eta gero iparralderon zoan nintzen. Eta Mexiko irian neola maik ikusizun publikazioaren bat, eta esan zidan, Inigo, justu nire lagun Marta alzateke ipin kontalaria da, eta inoiz izegin zupeataz, eta estrenatzen du oraintxe ikuskizun bat, ipuin... Ez da git, bazen ekitaldiren bat, ez? Eta kaso nahi duzu jun, eta ni bai, ke guai, eta nunda mai, eta bialtzen dit, San Vicente de las Casas, zan, ez da? Eta esan honik... San Cristóbal de las Casas, eta ni, ostra, mai, baina hori ez dago Txiapasen da. Ja, ez dakit, eta jarri nun Googleen, eta efektibamente, esan nao, ez dakit 2000 kilometrotora, ez da itzen badago Mexiko iritik aruntza, baina asko, ez, eta batzu botin. Eta ez zan ailegatu. Ze ona. Bai, 12 orduko bidaia da, osak, ez da hortxe, ez ondo pizkinean. Baina, bueno, pinta darra, safari antzestu hori. Bai. Bueno, hemen ibili gara gauza asko egiten, gauza ezberdin asko. Oain aurten eskolan sartu naiz, eta, bueno, pixkat lasaitu indetola artearen bidea edo, nagolako fokalizatua pixkat hemen eskolan ere, baina aurreko urte guztian zehar gauza pila, zakin nahi dezuen kontatzea, ze gauzak edo, bai, bueno. Bai, nahi dugu. Bai. Bitu, niri txinintzenean honea, sartu nintzen lehenengo antzerki improvisatu talde batea, ditzen zela serendipia. Ze hemen gertatzen dena da, taldeak egiten direla oso azkar, baina desegiten dira oso azkar ere. Orduan, hor sartu ginen teatro improvisatu talde baten, eta talde horrekin adibidez jo nintzen Oaxakara festival batera. Da Santa Maria Huatulkotik egiten den festival bat, antzerki festival internazional bat, Kodedi deitzen den toki batean, dela zentro de kapazitazion. Bertako jendea eta juten dana, gazteak eta juten dianak antzerkia, musika eta arteak ikastea. Eta orduan urtean behin montatzen dute hor festival bat, kointzitzen duena komunitatatiko jaialdiekin. Orduan biltzen da hor mundu guztia, eta da oso festival polita. Han egon nintzen, hasteko. Oain ja 2 urte, hori pandemia horretik. Horra hasi zen pandemia, justu dan ginela. Gero, bueno, egin genuen hemen ere beste talde. Lan kolektibo asko egiten ditugu. Biltzen gera jendea eta kolektiboki sormenak sortzen ditugu, da gero aurrea eraman. Egin genuen Txileko iraultza gertatzen ari zenean ere, universo de lucha ibilbide performatiko bat, hola, bueno, taberna handi bat desmontatu genuen, eta eszenaka edo errepresentatzen genuen modu performatiko batean, Txilen gertatzen ari zena. Ez? Eta jendea sartzen zen ja tabernan, torniketea, metroko torniketea saltatzen, eta, bueno, hori oso esperientzia
ona izan zen, pila bat ikasi nuen hor, ze gehiago. Bueno, gero ere montatu genuen konpainia bat, deitzen dena El Delirio, idatzi genuen obra kolektibo bat ere, deitzen dena Delirio en el restaurante, el romance, eta arrakasta handia izan zuen obra izan da. Hain arrakasta handia, etorri zela behin estatu batutako zuzendari bat obra ikustea, da ara ikusi zuena, eta esan zuen, ez nik grabatu nahi dut, hau. Orduan, bai, oain ningo du urte bete horretaz. Orduan ningo genuen obra horren adaptazioa zinera, 3 egunetan edo 4 egunetan grabatu genuen, bueno, eta oraindik ez dago bukatuta, zin diogu musika originala, karikaturak eukiko ditu, bueno, ordu erdiko laburmetrai polita aterako da. Eta gero ideia da hori festivaletara aurkeztea eta muitzea alde horretatik. Bai. Beste bat bai intzenun, ez? Pandemia... Bai. Gero ere, bueno, pandemia garaian, hemen batez ere izan zen hilabete zentroa eta itxi zutena, baina, bueno, ez ginen etxetan eta egon behar derrigorrez, ez? Baina bai zentroa itxita egon zela. Orduan, prozesu horretan, ere hasi ginen antzerkia entrenatzen, bildu ginen talde bat, eta performance bat montatu genuen. Eta gero, bueno, hori izan zen beste gauza. Eta gero beste talde bat ere bildu ginen, ja laburmetrai experimental bat hasteko nahiakin edo ikasteko egiten. Eta hori da esaten duzun pandemia hori. Direla 5 minutuko, askok esaten dute trailer bat ematen duela. Baina bai, YouTubeen dago, 5 minutuko lazertxo bait, ez? Bai, laburmetrai experimentala. Pandemia creando un enemigo, bai. Eta sorkuntza kolektiboa, bai? Bai. Artista zaudete hor elkarrekin... Bai, guztiz kolektiboa. Eta horizontala. Nola ez. Nei, atentzio handia hitzeite bai, el oráculo de las arquetipas, el teatro ritual del tarot, zakit baino ikusteko kriston gogo esartzen da ezkit. Bai, improvisaketa bai dago edo? Bitu, el oráculo de las arquetipas, da oraindik egiten ari geran obra bat, dala lagun argentina batek dakarren proposamena argentinatik, han egiten zuten beste obra bat ditzen zena Arcanos Vivos, tarot karten arkano guztiak ateratzen zirena. Hemen ez, hemen gauero ateratzen gera 3. 3 arkano daude, 3 aukera bakarrik, ez? Eta dena gera emakumeak. Orduan, publikoko jende ateratzen da, galdera bat egiten du, eta karta bat aukeratzen du. Orduan, segun ze karta ateratzen den, aktoresetako bat juten da erantzuna ematea. Orduan hori da improvisaketa, ez dakigu norraterako den zen momentutan. Baina testua eta testua prest daukagu, baina gero da, bai, improvisaketa, segun ze publiko dagoen, zein dan galdera egitea etorri den pertsona, bai, performatikoa da, nahiko performatikoa. Gusto handiz, benetan, ikusi dudanean, ikusi nuenean kartela eta el oráculo de las arquetipas, ja izena bakarrik. Eta gero teatro ritual del tarot, nire ustez, ez dakit, hasta seina esperientzia. Bai. Magikoa baintzat, ez? Mistiko, puntu mistiko horrekin. Eta gauza, Marta, lehen egon gara hemen komentatzen ez, hain handia da Mexiko, eta hemen daukago, irudi bat edo ez, noche difuntos, noche muertos, eta zea hori, berdin ospatzen da Mexiko osoan, edo segun herrialde berezitasun duzga. Bitu, egia esaten baizu, nik 7 urte dara mazkitola Mexikokin buelta, baina aurten da lehenengo aldia Mexikon nagola Dia de Muertosen. Bai, eta oso pozik. Bai, ospakizuna desberdina da, leku bakoitzak bere zaugarriak ditu, ez? Agian, ez da berdina hirian edo herri batean, segun ere kutsu, kristaua edo evangelikoa edo zein handia den edo ez. Bai, desberdina da leku bakoitzean, baina badaude amankomuneko gauzak, ez? Adibidez hor, zure eskolan zekintzak indituzue gaur? Bueno, egiten dana,
batez ere, bitu eta desberdintasunak ere hango todos los santosekin eta gaina irakurtzen ibili naiz, esango dizuet. Irratira etorri behar nintzela, pues informatu naiz gehiago. Lanak egiten. Hemen ez da Noche de Difuntos, da Dia de Muertos. Eta Dia de Muertos da azaroaren 2an. Azaroaren 1ean, orduan, baino hasten da, ospakizun guztia egiten da, ja, aste bete lehenagotik, edo inkluso hilabete, edo gerora ere. Eta ospakizuna da, ze egun horietan hildakoak familiarrekin konpartitzea etortzen dira. Horregatik ez da jai triste bat. Da, ospakizun bat, ze beraiek etortzen dira gurekin konpartitzea, da urtean daukaten aukera bakarra etortzeko. Orduan horretarako prestatzen dira altareak. Bai etxeetan, bai kanposatutan, eta hori uste leku guztietan egiten dela, ez? Eta familia bakoitza ospatzen ditu beranen hildakoak, eta itxo egiten ditu. Orduan, betetzen da dana lorez, kandelak, egiten dira janariak, eta dana juten da prestatzen altarean. Eskolan egin duguna, adibidez da altare komun bat, bai aurrezkuntza eta lehen hezkuntzakoekin, oain ari dira kandela pizten, hoi dana, fruta, calaveritas de azúcar, eta oain ipuin kontalari bat zegoen. Oain justu kontalari bat dago, gero torriko dira familiak, eta ingo da desfile bat modukoa, eta gero umeak ere joango dira gelaztela kalabazitak eskatzen. Halloweenen eskatzen dien bezala xokiak, hemen eskatzen dien adiak kalabazitaz. Eta umea, juten diranean eskatzea gainea, adibidea errepresentatzen hildako umeak. Ze hildako umeak etortzen dira azaroaren 1ean. Helduak etortzen dira azaroaren 2an. Ze ona. Jo, bai, lehen komentatzen nahitu gara, egun hauetan Twitterren txio bat ikusi nuela, oso kuriosoa, ama batek kontatzen zuen, bere semeak, 6 urteko semeak, esate ziola, ama, ni hile egin nahi dut. Eta amaiak eskatuta, nola hil, baina nola nahi dezuta. Bai, nik hile egin nahi dut, gure txakurra zenarekin, eta bere txakurraren ezurrekin dantza egiteko. Eta ama orduan ohartu zela, klaro, eske Koko pelikula ikusi dugu egun hauetan, eta Kokok dantza egiten dula txakurrarekin, eta nire ume gaixak orain pentsatzen du dantza egiteko hil egin behar duela. Eta oso iruditerik kuriosoa sortu da egun hauen inguruan, azkenean. Bai, azkenean pelikula hori ere horrek arrakasta handia izan zuen, ez? Eta badaude benetazko gauzak agertzen diena pelikula horretan, baina, beste batzuk ere asmakizunak dira. Noski. Badirudi munduan zer, modan da, Koko, Katrina, zaki badaude irudi asko munduan zerkatzen, ez dakit hortik nola ikusten dira. Zuk ere diozu, ez? Gauza batzuk egia direla, beste gauza batzuk auskalo, ez? Bai, eske mas media badakigu nolakoa diren, ez da? Bai, esaten dizudan bezala, udan ere lehenengo urtea hemen, baina nik esango nuke gehiengoa festa ospakizuna dela familiarra. Ospatzeko hildakoak etortzen direla. Gero daude ere gauza asko, adibidez Katrinekin eta, ez? Katrinak sortzen dira satira bat bezala, ez? Sortu ziren, karikaturak. Eta orduan bai entzun den Mexiko DF-en eta bai egiten direla konparsak bezala, eta jendea Katrinaz jantzita, bai, hori Katrinekin, baina ez da familietan jendea mozorratzen dela Katrinaz edo lako zerbait ez. Familietan intendana da ospatu hildakoekin. Eta gero, bai, DF-en eta konpartxak. Gero, irakurriet beste gauza bat ez nekiena, egiten dituztela Dia de Muertosen calaveritas literarias. Eta orduan haue dira poesia moduko batzuk egiten diala bereziki Dia de Muertos, eta askotan dia satirak. Edo da, zuzentzen diozu poesia hau,
biziden norbaiti, adibidez politikoren bati, edo satira moduan. Epifato, edo zakin nola hitzen da, baina norbait hiltzen denean, nola egiten zaion artikulotxo bat bezala. Epitafio. Dia hoiek zuzenduta bizi den norbaitentzat, ez? Humore moduan, satira moduan. Calaveritas literarias. Bai, ederra, uste dute, bai, Katrina mitoa sortu zen satiratik garbanzera, uste zuten lehenengo izena, ez, jarri ziotela, eta zan parodiatzen pixka, saltzen garbantzok saltzailek, asko makillatzen zituen beren arpegi, txuri-txuri, Europa modun, eta koloredunak eta hortik dator pixkat estetika, ez dakit teoria badanik, nahiz oso aditua, baina hortik dator zela uste dut. Bai, hori irakurri denik ere. Bai, hortik sortu zela, zala parodia bat, karikatura bat, pertsona hoien nahi dutena europarrak izan, eta ez direnak, indigena direnak, eta satira bat beraiei, eta gero Diego Riberak egin zuen mural batean, intzen famatua Katrinaren irudia, ez? Diera, bai, klase sozial altuak edo errepresentatzen dituena. Izen nola ospatzen ditugun gauzakuk bigarren kafean? Zuk badakizu ez da, Mai? Ni badakit, beraien eskolan ipuen kontalari izan dela, eta gu guaindik hemen ez? Gu gaur eskolan egongo bagina batzela, Ikasteko prest. Noski, eta ipuina entzuteko prest, Marta? Bale, bueno, ez da ipuin bat, da historio bat kontatzen dena hemen Mexikon egun hauetan. Eta Mexikoko hainbat tokitan kontatzen dena da. Dia bertso ezberdinak, baino orokorrean konpartitzen dute historia hau. Da esaten da, iristen ari zela Dia de Muertoseko ospakizuna, eta hola komunitate batean bizilagun guztiak ari ziren prestatzen. Azokara juten, lore laranjak erostea, zenpasu txillak, ari ziren etxetan aldarea prestatzen, kandelak, argazkiak, dana apaininak, dana sukaldatzen gau da egun. Eta, komunitate horretako etxe txiki batean, zeuden senar emaztea diskutitzen. Eta senarrak esaten zion emazteari, beraiek ez zutela ezertxo egingo. Hoiek gezurrak zirela, hoiek Dia de Muertos eta hildakoak etortzen zirela, hoiek gezurrutxak, aitzakiak, merkatariek asmatutako historiak zirela gehiago saltzeko. Eta behiek ez zutela zerringo. Berak, zeukala lan piloa egiteko eta diru gutxi. Eta zeukan diru gutxi hori ez zuela gastatuko Dia de Muertosen, ezta? Eta Andrea hasi zen konbentzitzen, baina ez zuen lortu. Eta gizona goiz-goizean, atera zen egunero bezala lanera, milpara. Milpa dela hartozko baratza. Eta juntzan gizona milpara, eta hor pasazun egun guztia lanean. Lanean. Eta iritsi zenean gaua, eguzkia sartuta, gizona hasi zen entzuten kriston zarata. Zer da zarata hori? Eta kantua, eta bestia. Eta begiratu zuen zer zan, da jende piloa zetorren, hola kandelekin, kantari, dantzari, musika, mariatxiak. Eta santzen izan, nortzu dira, oie, Eta hasi zen fijatzen, eta aurrekoak, zezkaten olako saski erraldoi batzu, zumezko saskiak, janariz beteta. Tamal pillo bat, tamal de puerco, tamal de mole, de guajillo, de mumo, olako pitxarra handi batzuk ere atolez beteta, txampurrado de kakao, atzekoak ere mezkala edaten, eta algaraka, parrezka, kantari. Eta orduan pentsatu zen gizona, baina hau ez dira atzerritarrak edo, eta hasi zen fijantzen, baina hori zaba, aurrek urten hil zen, eta beste hori, eta bestea. Eta orduan konturatu zen gizona, horiek ez zirela atzerritarrak, ez zirela bizilagunak, ez, horiek hildakoak zirela. Eta orduan gogoratu zen gizona bere ama eta bere aitarekin, eta santzionai ama, egia dela, etortzen dira hildakoak Dia de Muertos, eta nik ez diet ofrendaikin, ez diet oparikin, eta nire aita eta nire ama, eta hasi zen fijatzen nola, jendartean, da, efectivamente, atzeatzea, bere ama eta bere aita, tristura aurpegi batekin. Eta juntzen gizona, eta aita,
Eta baina hemen zaudete eta barkatu, eta nik ez dizuet ofrenda ikin ez ezerrez, eta zuek eskuak utxik. Oantxe jungo naiz ofrenda itea, oantxe jungo naiz sukaldatzea zuen janariri gustokoenak eta orduan behiratu zioten aitak eta amak, zantzioten, ez seme, eske gugia ezin dugu atzera egin. Eta benetan oantxe jungo naizela eta ingo izan, bueno, insistitzen baezu, bihar, meza aurretik, Elizak kanpoan aurkituko gera, eta eramango ezun nahi dizun guztia. Eta orduan gizona lasterka juntzen etxera eta emakumari azkar sukaldatzen hasi behar gehala eta baina ez diazu esango izean ez eta baiet, azkenean baiet. Da, orduan hasi zen hartoa txikitzen, tamale masa egiten, juntzen ikuyura, hil zuen guajalote bat, indio jarra, alduma kentzen, da, hasi zen atolea prestatzen edaria, eta hor gau guztia sukaldatzen pasazuen gizona. Eta ja guzkia teatzen aizenean berriz, gizona neka inda santzion emakumari, ja daukagu ja dana prest, tamalak ja bukatzen dutenean irakiten, etorri abisatu eta ni probatzea etorriko naiz. Bitartean, deskantzatuko pixkat. Eta gizona eseri zen, etzan nintzen petate batean, zumezko alfombra baten. Eta etzan nintzen gizona, eta ordu bete pasatzenean edo, juntzen bere maztea esnatzea, eta juntzenean esnatzea gizona, hotza zegoen. Eta gizona, etzen esnatzen. Eta gizona, etzen berriro ere esnatu ere. Esan zioten bere gurasoek, Eliza kanpoan itxoengo zutzela. Eta esaten da Mexikon, ez dezunean sinisten, eta zure hildakoei ez dizunean egiten merezi duten ofrenda, hildakoak etxeko jabea eramango dutela beraiekin. Txalo izi jari gara egiten, baina hau irratia da, Egia da. Marta, alzate, orain teknologia kontrolatzen dugula eta Mexikorekin erresko neratzen garela, uste dut beste batean bigarren kafea hartuko dugula gustora, ze ez da egit konturatu zaren, baina saiontan oso Mexiko zalea gara. Muxo hondian dibat, Marta, eta beste bat arte hartuko dugula iztart artea bigarren kafe hori hartzeko zurekin. Oso ondo, mila esker gonbidatzea gati benetan, oso pozinago, da muxo hondi gabiatzen dizuet hemen Mexikotik, bale? Ikusiko gara beste batean. Izan ondo. Agur, Marta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Jose Manuel Villarejo komisario hoiak kitxen auziaren baitan Espainiako Kongresuan eragindako agerraldian ahaztu ezin ditugun esaldi batzuk bota zituen. Tamalez, oi hartzun handiagoa duki dute kontatu dituen eta garrantzia gutxiago duten beste pasadizuek, baina guk gauza batzuk ezin ditugu ahaztu. Jon Iñarritu Euskal Herria Bilduko Espainiako Kongresuko diputatuak Eduardo Moreno Bergaretxe Pertur eta Jose Miguel Etxeberria Naparraren desagerketei buruz galdetu zion. Eta honako esan zuen bi Villaerejok. Egon ziren 2 edo 3 galdu zirenak bazter urrunetan. Nik tamalez enuen parte hartu, baina gustatuko zitzaidaken. Hau da, gerra zikina defendatu eta lasai geratu zen. Felisa Bermeo solo, lehenengo landare. Baina gu lasai egotetik urruti gaude. Ezin ditugu horrelako esaldiak entzun eta beste aldera begiratu. Eta hori da Egiarizor Fundazioak eskatzen duena. Eren egun Donostian egindako agerraldi batean, azken 10 egunetan Espainiako estatuaren biktimek jasan dituzten irainak eta humilazioak salatu zituzten.
Fundazioak gainera biktimen sufrimenduaren erantzule izandakoi eskatu zien egindako kaltea aitortzeko. Egiari Zor Fundazioa 2012ko apirilaren 22an sortu zen, eta Euskal Herriko gatazka politikoaren testuinguruar Frantziar eta Espainiar estatuen indarkeria jasan duten biktimen eskubideen alde lan egitea duen erakundea da. Ta guk gaurkoan albiste hau eta gai hau ekarri nahi izan dugu gurera, eta noski tribuko jakintxoak gonbidatu nahi izan ditugu, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde, beraiekin gai hain gogorra den gai honetaz aritzeko. Eta uste dut dagoeneko telefonoaren beste aldean daudela. Arratsaldeon bikote. Kaixo, ni behintzat hementxe dago. Bai, nire bai, kaixo, arratsaldeon. Oso ederki. Bueno, posta ederra, zuek telefonaren bestaldean zaudetelako, baina esan bezala, Boiurik azaldu bezala, gaiak ez du pozerako tarte hondik ematen, ez? Ze pasa bezuten arrazalde mexikarra ondoren, ontan aztea behar bada gogorra izango da, gogorra beti, asunto hau ikaragarri gogorra da. Baina, bueno, ezin dugu pasatzen utzi, gainera orain, eta den desagerpenaren 10 urte pasa ondoren, eta horrela, ze okazio polita zegoen beste gauza hoiei ere hitz egiteko, ez? Eta, bueno, Bilariñok esan zuna, ikusten dugu ze Villarejok edo zer da, Villarejok esan duna, negargarria bi aldetatik, alde batetik, bueno, berak ezula parte hartu, hori auskalo. Eta bigarren ez, posik hartuko zukela parte, ez? Hori ikaragarria da. Eta beraien zean, entzunun, irratian entzunun, beraiek eskatzen zutena, eta ikuste dut oso funtseskoa eta beharrezkoa dala, ezin daitekela bakarrik alde batekoengatik hitz egin. Hori beti esaten ari gera, ez? Aurreko ostiralen ere horretaz hitz egiten ari ginen, baina hemen beraiek esaten zutena zan, lotxagarria, etxigarria eta izugarri hipokrita da sektore politiko eta instituzionalak garrantzitsua bat berriro montatzea, egun hauetan jasan ditugun estatu terrorismoaren gorespen eta apologia adierazpen esplizituen aurrean. Eta orduan, gehitzen zuten, gainera, bezplen ere beti hori izaten zuten, ertzaintzak egindako torturaren ondoriozko erantzungizun politikoak Eusko Jaurlaritzak berak ibere gain hartzeko unea dela, heldu dala, une hori. Eta, eske, zeinik hartu behar du, nik uste dut, helburua da, gure jendeak daki zer egindan Euskal Herrian, gure agintariek dakite zer egindan Euskal Herrian, eta ze konflikto egondan ez batzuekin baizik eta beste askokin ere. Eta horiek apenas ez da ia inoiz agertzen, noizik behin eta gainera oso ezagunak diranak, pertu bezalakoak, eta holako, eta esaten zu baino, noizko hitz egin behar dugu, noizko izango dugu ia itzordua hitz egiteko horri buruz ere, ez? Gero, kaso batzuk, nik uste dut, ez dakit, konpondu dirala edo argitu diren dituztela, eta pixkanaka entzun izan dugu askotan, horrelako gauza batzuei buruz, eta, askotan ez gutxitan esan genuen. Eta, baino oso tarteka, jende asko dago, indik ezer jakin gabe zer gertatu zitzaien bere zenitartekoei, edo beraiei gertatutako, torturak ikaragarriak jasan zituzten askok eta askok, eta ez dago inungo esplikazioiko hiei emateko. Hori da, hortan dabiltzanak, eta ni bat egiten dut beraiekin, ikusten dut, eta iaiatu nahiz irakurtzen
beraiek idatzi dituzten gauzagienak, eta bildurgarria, penagarriak, tristeak, eta oso injustuak ikusten ditut. Hau ere izan da, Marimi, gure herria, ez da? Bai, oixe baiet. Oso ondo aitu da Kontxi, ja dena esan du, orduan nik zesango dizuet, lotxagarria dala beti, estatuko indarren, ateratzea estatuko indarren lanaren, goratzea eta ondo egina, eta eta gainetikan, sariak eta opariak eta dena ematea, hori egin dutelako. Eta beste aldetik ez dutela, ez zerre ezagutzen, gure aldetik hemen gertatu dana, eta ze sufrimenduak eta humilazioak eta izan ditugun. Orduan, lotxagarria dala, ez? Eta zuek esan duzuen bezala, Villarejo edo hau banekin, gizon oso, entakin nola deitu ere, ez dakitze kalifikatibo jarri, baina haizu ez nun uste onbeistean izango zanik, oitena esateko. Bai, esan ditu, eta tamalez ez da bakarra, ze guk gaur Villarejo hartu dugu aitzakitzat, baina Rafael Beraz... Bai, asko dira, baina horrek, jak beti denon ahoan da bilen, baizu. Eta beti hor kuspurtuta eta horra saltzen da telebistan eta zean, eta esaten duen, pixka bat aito da aldatzen, okerragoa. Eta hemen... Baina, izu, Villarejo, barkatu, Villarejo esaten ditunak ikaragarria dira, baina beste batzuk esaten badituzte, nik uste dut, oraindik min handiago ematen dutela. Bai, aipatzea bideak esan dutena, hoxe baiet. Baina... Hortan arrazoi dut. Pentsa, zerk ematen du min gehiago, Villarejok horrelakoak esatea, edo hango 250 diputatuak mutu geratzeak hori entzun da? Bai, hoi da okerrena, mutu gelditu dirala denak, eta ez dutela ezerrek pauso txiki bat ere eman, hoien aldez, baizik eta esalten dugun bezala, aurkakoa. Eta batez ere mutu gelditzea, ez dute, ez da kumplitzeko pixka bat ere, ez, herri batekin. Esaten ez du, pixka bat esango dugu, eta horrekin ia konformatuko dira. Ez bai da, ezer esaten. Baina, ez da, zaitzik ere, eta hori oso tristea da. Eta jende asko dago horrela, nik behintzat, nik ezagutzen dituan asko eta asko torturatuak izan dira. Eta inungo motiborik olako tortura jasotzeko, eta gero gainera ez dute inungo erantzuni jaso inundik. Eta hori karagarria da. Erantzunik dena isildu indukte eta horregatik eskatzen da orain, ez? Ateratzeko egila, ezke haizu, dena izkutatu eta dena gezurretan ibili. Eta orduan, jendeak, ez daki ez da gertatu da nere askok eta askok, ez badira gehiegi irakurrita horren gainon egon, ez dira enteratura egiten. Beti esaten da, hori ere espetxean egon zan. Hori da, gero bakarrik gelditzen dana, ez da? Horregatik aurrean. Eta auskalo zer egin zuen horrek ere. Hori eguneroko histori bada. Eta askok ez zuten ez egin eta kristonak jaso zituzten. Eta, nari, pensazu horiek 2012an sortu zala. Ja badira bederatzi urte. Hori sortu zala. Eta ze aurrerapen kaskarrak izan dituzten, ez da? Eta batean niko goretzen naiz, batean baten gatik, edo borrokatu eta azkenean lortzen zutela, ez da? Beraiek eskatuta edo gurasoak eskatuta, edo beste talde batzuk eskatuta. Baina oso gorra da, eta gainera nik uste dut Euskal Herriak ia pausoiedanak emanak izan behar zitula, edo izan behar genitula. Euskal Herri konsideratzen dugu, ez dakiz zer munduan, ez da? Zerbait komunikatu bat entzuten danean, zenbat aldiz entzuten da, ez dakiz zer, baino zenbat leku aurreratuena, zer gozetan izango da, zenbat diru, orain gainera diruzten
oasi batean, ez da? Eta, bai, baina beste konponbideak non jartzen dira, ze bidekin. Kontxita, Marimi, uste duzue iritsiko dela? Bai, biktimek... Uste duzue iritsiko dela biktimek eta haien senideek eskatzen duten erantzukizun hori eta aitortu hori? Noiz bai iritsiko da? Hombre, pentsatu dezagun baiez, baina nik uste oso zaila dagoela, zergatik. Oantxezan momentua pauso txiki batzuk ematen hasteko eta pauso batzuk ematen eta txiki batzuk ere zituzte ematen, pues nik uste asko kostako dala. Oain, nik uste hemendik urte batzuta izan beharko dula, zergatik egitun ezek ikusten gauza hola. Eskerra, ala izango balitz, postuko nitzake, baina oain dikan ere sufritu beharko dugu, eta sufritu beharko dute gehiago, zuzenean astoten nahi dian jendeo ikustia, ez? Nik uste dut, guk ez degule ezagutuko konponketa hori. Esan dipa, urte batzu berdiala. Gurea, bai, esuk esan dezun bezala, guk ez dugu ikusiko. Baina... Espero dezagun baiez, Kontxi, espero dezagun baiez. Ez dia izango hain biozko horrekoak, ez? A ber, pixka biguntzen zaigun gure bioza. Bai, kortasun pixka bat. Begira, orain oso sintonizatuta ematen du daudela alderdi guztiak, edo gehienak, eta hitz egiteko moduan, danekin, eta oso sintonia ederrean omen daude, gauza batzutarako. Bueno, ikusiko dugu, eta guk ikusi ahal izango bagendu, guretzako pozitzugarri izango litzateke. Baina, eta jun behar baldin badegu, ikusiko dugu non baitetik, edo bestela sentituko du gure energiak, hemen utzitako energiak, irango du familiengan, eta nik uste dut disfrutatuko dutela eta asko. Baina, zait iruditzen gauzak egun batetik bestera konpontzeko. Hitz egiten ere, badirudi, hitz egiten ere ez dutela egiten, ez? Baina, zer dakigu zer hitz egiten ari diran? Horregatik, dena ilunpean dago, dena isiltasunean, eta gezurrik ez digute esaten, ez errez. Horregatik, ni harrituta nago, orain izan momentu olako ona, 10 urteiak gelditu zalaia, beak esaten zuten, eta orain, beak ez ezerre pausik mat aldeantzia, orain berriz ere mugimendu bat hasira, hoi denan aurka. Bai. Bikote, gai goxoago batekin amaituko dugu gorko saioa entzun. Bai, haizu hau oso gai gogorra da, Hau oso gogorra da. Eta gaina zakizu ja, ze pentsatu ere. Mírame queriendo verme y me verás la... Ontaz hitz egin nahi genizuen, egun hauetan Espainiar estatuko telebista kate batean izan da, kantatzen, Kai Etxaniz, Got Talenten hain zuzen ere, eta bertan aipatu du adin txikiko transexualen egoera bisibilizatu, ikustarazi, eta honen inguruko hausnarketa sustatu nahi zuela, eta iruditzen zaigu horrelako kate generalista batean, publiko oso zabal eta nitza duen batean, halako goxotasunez eta aritzeak, indarra handia izan duela eta polita izan dela. Badakit gainera, inoiz hitz egin dugu, naizen elkarteari buruz, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako adin txikiko transexualen familiak biltzen dituen elkarteari buruz, eta uste dute, izan zera holan mugarritxo bat, horrelako kate batean, eta inongo, arazorik eta taburik gabe esateko, ni ere pertsona transexuala naiz, eta hemen nago, kantu hau kantatzeko, Ekaitz Goikoetxea jarri zion hitza, eta atzo bertan Ekaitzek helarazi zigun, eta nahi genuen, horrelako doinu politiekin, gaurko saioa bukatu ez da, Kontxita, polita horrela. Oso ondo. Ia hori era positibo batean ere dijoan aurrera, eta ez horrelako
alderdi hortatik ere nahiko goza ikaragarriak ikusi ditugu aurtengo udaran, ezta? Nik pentsatzen dut pandemian gatik edo erdi erotuta gelditu dirala batzuk, eta, bueno, izugarria, baina aurrera jun behar da, hortan ere oso garrantzitsua da, umeak dira, eta handitzen eta aurrera jun behar dute, eta naizen izugarri ederra da, azkenean elkarte bada, eta denak elkartzen dira, denak disfrutatzen dute, umeak lagunak egiten dira, eta gurasoak ere badituzte bide batzuk, edo behintzatza irikitzen zaizkie bide batzuk, zer egin behar duten edo jakiteko. Hori bakizute orain arte ere, psikiatra batengatik ez balin bazan ez da ematen, ezin ziteken ezer egin. Beraz, ale, aurrera eta musika jarri, Esan, Marimi barkatu, musika igo dut eta zitut entzun. Esaten nik ere oso ondo irutu zaitela eta aurrera jarraitzeko lanean eta indarra emango diekula. Hori da eta. Sabe cómo correr y volar mientras grita mi nombre. Conchita, Marimi, placer bat izan da gaur ere, eta esan da bezala, naizenen kantuarekin doinu goxoekin amaituko dugu, urriaren 29ko, saio hau, datorren astelenean jai dugu, baina ostiralean ez, así que zuek zazpigun barru, berri ere gurean. Placer bat gurea ere. Muxuak biloi. Hori da, zuekin. Asteburu luzeau, disfrutatu. Bai, hori da, saiatuko gea, aldan ondon gozatzen. Hala, muxuk. Izan ondo. Adio. Eta arratsaleko 6etarako 4 minutu falta diren honetan, Mai Gorostiaga Pozo, plazer bat izan da, baino... Plazera, ze politana izenen, lana eta izugarrizko kolektiboa, etorritzai burua, entzuten abestia eta Aingeru Maiorren Transitos liburua, izugarria, Maitasunez, Antzeslana, Mikele Grande, Ekaitze Goikoetxearekin, Bea Seber, izan genuen hemen bigarren kafean, atzean dagoen talde guztia, besarka handi bat, haupazuek, gora nahi zen. Goiuri, gora, baina gu bagoaz ere bai. Bagoaz. Eta bihar arte zidut esango. Egia da! Aste arte. Arte. Ze gauza zaila, aste arte esate. Oi, ze ondo banoa lotara. Noa lotara. Gaba beltza ezingo duzu lo egin. Eta Ifma txikoteren erakusketa ikustera noa. Egia. Eta ordu bat gutxio edo gehiago, nola da, atzeratzen da ordu bat gehiago. Bida, nik gauza hauek ez ditut ulertzen. Nei abixatu, urrengo, etorri ni esnatzera izan, eta esango diazu ez hori. Aste artera bidean asmatuko duzu, ez? Saiatuko naiz. Bueno, bagoazela zuri entzule eskerrik asko horri izateagatik, eta esandakoa, datorren aste artean, arratsaleko 4etan hemen izango gara, Naiz Irratiaren sintonian, zaindu asko. Muixuak, aio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.